Bueno, nik esango nuke baduela hori zentzurik ere, ezta? Geroak esan beza herri bat izan zen. Eta nik jendeari esan nahiko niokeena da, Euskal Herria Bilduko militanteok gauden tokitik, eta nik askotan esaten dut, ezta? Gure askatasuna da, herri honen askatasuna nahi dugula. Baina herri honen askatasuna hitz egiten dugunean, ez gerala ari besterik gabe gauza fiktizio baten inguruan, posible den gauza baten inguruan, eta herri bat herritarrek egiten dutela. Eta herritar askez osatutako herri honen askatasuna dela nahi duguna, eta horretarako ari garela lanean. Eta horretarako, ahaleginak eta bi egingo ditugula, etengabe, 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 bai udaletatik, bai batzar nagusietatik, bai Nafarroako legebiltzarretik, bai Euskal Herriko lankideekin harremanetan, bai Gasteizko legebiltzarretik bide hori urratzen joateko, herritarrekin batera bide hori urratzen joateko, eta herri aske bat, Euskal Herri aske bat ikusteko aukera izan dela.